Goizeko ordu bata eta 26 minutu Elordik eta Zabaletak irabazi dute Bilboko aste nagusia torneo nagusia 22 eta 15 irabazi diete Artola eta Iztuetari. Gogoratuko dugu batetik Artola eta Iztueta eta Elordi eta Zabaleta biak ala biak irabazle izan zirela euren finalerdietan, eta ondorioz gaurko finalerako txartela eskuratu zuten, eta benetan goiti bera partida nahasia izan da. Nagusitasun ikeragarriarekin hasi dira irabazten Elordi eta Zabaleta. Aitor Elordik emandako erakustaldia apartekoa izan da, azken bolada honetako eta esan nuke azken 2 urteetako Elordirik onena ikusi dugula gaurkoan. Pilota egokia atera dute urentzat, batetik Zabaletak atzean nabarmen agindu du, gaurkoan Iztuetak batez ere partida hasiera horretan ikeragarri sufritu du, eta aurrean Elordi nahi bezala ibili da, eta partida hasiera horretan behintzat nik uste berak batetik kantxan gozatu duela, eta bestetik pilota zalea ere gozarazi duela. Eta bestalde, hor gero 14 aurreratu dira, eta hortikan aurrera ere gauzak berdin joan dira, ez? Artola inolako abaguneri gabe asko sartzen bai, baina aukera garbirik ez du eduki aleiarrak, bere buruari ere ez du sortzerik izan. Zabaleta atzean aspaldian ez bezala berme handiarekin ikusi dugu, eta gero, bigarren zatia oso bestelakoa izan da. Nik esango nuke hor pixka bat Elordi eta Zabaleta ere komatxo artean esango dugu, baina erlajatu edo egin direla. Aldiz Iztuetak maila igo du, pilota askoz ere gehiago kendu du eta askoz ere gehiago arrotu eta gozatu du, eta horren ondorio Iñaki Artolak aurrean ere jokoan sartzeko aukera izan du, eta badakigu Iñaki Artola jokoan sartzen bada eta sartzen uzten bazaio gainera, sekulako mina egin ohi duen pilotaria dela, eta gaurkoan hori erakutsi du. Ez, aleiarrak hasieratik amaierara, aukera izan duenetik amaierara arte, eta 15 eta 19 ere hurbildu dira, 18 eta 6 aurretik joan ostean 9 eta 1 partziala egin dute, baina ez da nahikoa izan, gero hor Artolari pilotakada bat txapara joan zaio, bere bolada ona oparoa geratu du horren ondorioz, eta azkenerako partida horrelaxe, ez? 22 eta 15 amaitu da, baina esan bezala Elordiren erakustaldi ikusgarria, aspaldian ez genuen benetan Aitor Elordi horrela ikusten, benetan gozagarria izan da, gantxo guztiak markatu ditu milimetrikoki, txokoan utzitako pilotak ere bikain utzi ditu atzean. Zabaletak sekulako elegantziarekin eta esperientzia eta ahala erakutsi ditu, eta Artola eta Iztueta partidaren zatirik handienean behintzat euren menturan, euren baitan ibili dira, eta ez dute ezertxo ere egiterik izan. Beraz gogoratu, Elordik eta Zabaletako 22, Artolak eta Iztuetak 15 Bilbon, Elordi eta Zabaleta aste nagusia torneo nagusiko txapeldunak.